Festival bat, jartzista da zinez mugimendu bat nun gazteak topatzen aldiren eta eraikitzen alduten gizarte ideal bat, hiru egunez autogestioan ari gira. Festa handi bat, baina balorez erabat jantzita da ona, ez? Festival bat baino gehiago dalako, jaietik anaratago dihoan ekimen bada EHZ eta balore batzuk da, baloreen lanketa egin eta hauek praktikara eramaten duen mugimendua delako. EHZ sortu dira duela 20 urte, apostu bat izan zen Ipar Euskal Herrian sortzea ekitaldi berezi bat, bereziki hemengo jendeentzat, hemengo gazteentzat, beste eredu berri bat sortzeko eta desberdin bat. Diskriminaziorik gabeko festival bat izan da hastapenetik, logorik gabeko festival bat, euskaraz egiten den festival bat, eta ere ekologismoa garatu dugu festivalean. Hemen hegoaldean, orokorren festak antolatzen da ibiltzean lekutan, han asko zaitzezian gauza, ikusi geni, hemen bate erreparoi jartzezion gauzetan, jartze zuela atentzioa, ez? Bertako produktuk izatea. Azken finean, hiru egunetan bertan festivalean zehar kontsumitzen den eta gauzak dira bertako ekonomiari lotuta daudenak, ez? Azken finean Euskal Herri bertako produktuak eta ematen dituzte eta horrek interes handia du azken finean laborariei eta Euskal Herriko ekonomiari ere laguntza ematen diogulako. Festivalean feminismoa ere garatua izan da aurten. Diaz hasi zen hausnarketa hori eta hor garatzen nahi gira, guetekoekin lan egiten dugu, tailer bat eginen dugu. Gure helburua da pixkat, bai iaz eta bai iaz ikusitako eta baita antolakuntzak eta brigada UBelak identifikatutako feminismoarekiko akats horiek edo identifikatzera, baina baita horien inguruan oso hartzera eta aurrera begira eraldatzen saiatzera. Baina pixkat humoretik, ez? Laguntzaile bezala jutia da, pixkat festivala bizitzeko modu ezberdin bat, ez? Bertako antolakuntzan parte hartzea da azkenen, ez? Bertan festivalen dauden lanak itea, zure lanakin edo ordaintzezu sarrera hori, ez? Nola baita esateko. Bai, helburua gehien bazan hori, ez? Beste modu batea bizitzea eta gertutik parte hartzea, festivalan parte sentitzea. Konsumitzaile bezala zoazenen soilik, ez, edo beste festival handiagoetara zoazenean, festival tipikoetara, ez dut izinak izango, baina gehiengo horrela dira, ez, juten zea, tiketak erosi, trago pagau, kriston talde potente ikuste dituzu, eta etxea itzultzen zea, besterik gabe, gero goratzen zea zure talde horretaz, eta ze ondo pasa genuen da hori. Ni joan nintzenetik, beti kontatzen egon naizenean beti esan du da txundituta geratu nintzela ematen den tratuarekin, ez? Laguntzaileei zer nolako zaintza ematen zaien, hasieratik, izena ematen duzunetik bertara joan eta egonaldian zaudenean ere, ez? Izan zen iritsi eta aurrenengo turnua tokatu zitzaiguna izan zen Komun Lehorretan eta flipatu ginen, ez? Komun Lehorran asuntoa pixka dezautzen nuen, olendik ikusitanakan, baina alako tamainako gauz baten Komun Lehorran montaje hori itea eta era horta bideratzia komunak, ez? Irutu zaiten, gero igual bueltatu herrira eta laguna izaten bai komunetan inun turnua eta parre bezala itezien, hobitoka bueltatzea izun da, ez da gile nolako plazera izan zen, ez? Baita ikusi genuen antzegon giroa, barrutik, nola antolatzen zuten. Zentzazioa genekan bat ite genula festivalakin, eta hor lanena izan jende guztia, balore batzukin, eta pixkat gauza berdinen gan sinizte genula, ez? Eta ni harrituta agatu nintzen, da gila esan enamorauta festivalakin, ez? Eta han
trukaketa enitz egin ditugu, adibidez duela bi aste, dinosiko piratekin topatu gira eta hainbat gaien inguruan lan egin dugu. Bai, itzen genuen bakoitzan piraton eta EHZ-taren antolaketa ereduari buruz, gero mugimendu bakoitzak nola parekidetasuna nola lantzen duen, komunikazio estrategiak ere elkarbanatu genitun, eta baita ekonomia lokalari edo jaiak eta jasangarritasuna nola eramaten ditugun aurrera bi ekimenek. Eta enbidia puntu batekin behitzen genion, eta esaten genuen, jo, hau gure herrira ekarri behar dugu. Azkenen herri mugimenduek elkarrezagutzea eta saretzeare ze garrantzitsua da, indarra hartu eta aurrera egin ahal izateko elkarrekin batera. Horten egin dugu apustu behi bat, ez festival komertzialak bezala ari zea, baina gure aukaitzea, zinez talde militante eta engaiatuekin, edo kalitatezko taldeak, edo behintzat buk kalitatezko taldeak ikusten dugun bezala. Hainbat gauzak eginen dira, proiektu horokor bezala erakusteko, eta gunea ere aldatuko da, beti gonen da lekornen, baina tipiagoa izanen da, baina beti hiru esenak izanen dira, eta gazteluaren parean izanen da, estean dira, eta bikainak izanen da.